Miguel del Río, nueva temporada. Creo que nunca la habéis estrenado tan bien. Corriendo el Eschorba siempre es complicado, pero con Marc, un corredor con experiencia en el calendario de Francia, os ha dado el mejor comienzo de temporada posible. La guinda la ha puesto desde el principio. No, la verdad que ha sido brutal a empezar así el año. La verdad que nunca se había conseguido una victoria aquí en Essor Basque y ganar aquí dice mucho y dice mucho de Marc en este caso, pero todo el bloque, todo el equipo ayer estuvo de 10, metimos a 3 corredores entre los 10 primeros y muy bien, con el nivel que hay en esta carrera y cómo se corre, siempre se compite aquí en Francia, pues la verdad que ilusiona empezar así el año y oye, a ver si seguimos la racha. Parece mentira, pero empezamos el año normal, entre comillas, porque mismo fin de semana del año pasado y nos ponemos en marcha. Qué buena noticia que estamos corriendo, por lo menos aunque sea aquí en Iparralde. No, la verdad que por lo menos aquí, arrancar la temporada aquí da esperanza de que todo salga bien y a ver si el calendario se normaliza y podemos darle continuidad al arranque de temporada. Será complicado organizar una temporada decente seguramente. ¿Con qué previsiones trabajáis? ¿Cómo planteáis una temporada en la que seguramente el comienzo sea muy regular? Bueno, pues un poco al final todo el trabajo del equipo, de los preparados y todo, pues va enfocado un poco a un seguimiento de lo que vaya saliendo en la temporada y pues nada, trabajar de la mejor forma, pero siempre vamos con el freno echado de cara a que no sabes nunca cuándo va a arrancar de verdad. El año pasado conseguisteis pasar a muchos ciclistas de vuestro equipo a provisionales, tanto a vuestro bloque y a alguno otro, algún equipo. El objetivo seguro que siempre sigue siendo el mismo, pero a lo mejor este año menos, puesto que es un bloque más nuevo y más joven. Bueno, sí, el equipo la verdad que es muy jovencito todo, el bloque, pues bueno, se quiere trabajar desde la base, desde abajo, y el objetivo del equipo siempre es formar corredores para que sean ciclistas, ¿no? Entonces, pues el objetivo es eso, que aprendan, que todo vaya bien y nada, cuantos más podamos subir a profesionales, pues siempre se agradece. Eskerrik asko eta zorte on. Eskerrik asko. Bai. Oier Ibarguren, Caja Rural RGA taldeko txirrindularia, txirrindulari veteranoena, ia tropel auzoan, denboraldi baten aurren, talde berritua dakazue, iaz asko igo zian profesionaletara, zu hor egon zinan ia igotzear, eta aurten talde berri batekin zatozte, nola ikusten zu zure aurtengo taldea? Bueno, ba, egia esan da, lehenengo karrera hauetan da oin juntau gean hontan kriston ambiente ona daukegu. Jende euskaldun gehiago juntau gea oin momentuen ba, karrera gutxi daolako eta da elkarren arteko ambientea oso ona da. Lehengo urtin baino eta askoz hobeo iruditzen zat. Ta egia esan gauzak ondo ari egiten, entrenadori ondo motibatze gaitu, da karrera ikusi da, lehenengo karreran ja kriston lan egin da irabazi dugu, así que oso gustoa, oso gustoa. Lehenengo karreran irabaztea zaila da, ez hor bazken irabaztea are zailagoa da, biak batera egitea ia imposiblea zan. Ez, imposible ez da ezer, azkenien pretemporada ona eginda gaude, ondo entrena deu, datu ona dauzkeu, esate dizut, entrenadori ondo motibau gaitu, da nik uste horta erten ginela irabaztea, bai pixkat, bai asko esate du, bai, ez hor, ba, asko oso gogorra da, jende oso ona da, baina, a ber, guke nibela daukeu, ba, badakien zeite dauke genuen, eta irten zaigu, eta irabazi, eta gaina bi puesto on ditugu, así que gustoa. Zure kasu personalean, iaz stagiaire modun ibili zinan, profesional taldeen, Caja Ruraleko profesional taldeen, aurten imaginatzen dut helburu berdina izango dala profesionaletara ia salto definitiboa ematea. Ba bai, egia esan da, ez da, estaiare juti ez da helburua. Helburua da jirotzea. Azkenien lehen urtean hauxe gertu ibili nintzen, nahiz eta jakin nere maila ez nula eman, ba, konfinamentuagatik da nere dat, a ber, nik ondo renditzeko, ba, karrera berdet, nekie berdet, a ber, akumula egin bertzat, eta hola renditzet ondo da, lehen urtean ez zan hori on, estaiare joan nintzen, rendidu genuen eta danak oso gustua lan egiten da. Nik uste aurten berriz oportunidade ematea lehen bai, listoi oso goien laga eta a ber, jirotzen hauen. Ja bukatzeko bakigu zu zehala pixka tropelan alma edo saltxan beti ibiltzeana, basakeritan ibiltzeana tropelean, aurtengo ze prestau dakazu hor tropela saltxa emateko? Jo, ba, egia esan da ezer, ez, a ber, ni mugitzen naiz, ba, momentun burura etortzen zatena. Askotan ez dut asko pentsatzen, ba, etortzen zatena egiten eta ondo pasatzen dugu. Atzo iluntzien mahaien gaudezela, ba, gazta atea genuen, premiotako ardo botelia, Da pare bat trago egin da kriston parri egin genituen, así que ondo, ez, gustua pasau da gure helburu horia, ez dauket ezer preparatuta, baino preparatzen denin esango dizut. Mikel Olaetxea, Caja Rural taldeko lehenengo urteko txirrindularia, estreinua, afizionatu mailan, karrera gogor baten, Ezor Basken, eta gutxienez, nahiz eta asko imajinatzen eta asko sufritu izana, lortu zenuten irabaztea, beraz, taldearekin pozik, ez? Bai, lehenengo lasterketa urte honetan, eta ber nola dijoan, eta atzoko Marken garaipenarekin oso gustora. Nola sentitu zean mailaren estreinuan, maila hontan lehenengo aldiz korritzen? Bueno, oraindikan nire lagunekin ez naiz maila, ez dakit ze mailetan egongo naizen, ez naizelako beraiekin ez dugu konzentraziorik eta egin, eta bakarrik entrenatu, orduan ez dakit nola sentituko naizen, baina bueno, entrenuak eta ondo joan dira, baino lasterketa beti ezberdina eta ber nola ateratzen den. Bale, ba, Mikel, eskerrik asko eta zorte on. Bai.